Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri. Eskerrik asko beste behin Bidebarrieta zientifikoaren hitzaldi solasaldi batean gurekin izateagatik. Ziklo hau Bidebarrietako liburutegiak eta Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedrak elkarlanean antolatzen dugu. Era berean, eskerrak eman nahi dizkiet Bilboko Udaleko Kultura Sailari eta Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailari, ziklo hau antolatzeko ematen diguten laguntzagatik. Gaur, zientziak generoaren pertzepzioari buruz esaten diguna aztertuko dugu, euskaraz eta gaztelaniaz. Horretarako gurekin dugu Laura Belaplo. Laura hizkuntzalaria da eta gaur egun irakaslea txikia Euskal Herriko Unibertsitateko Letren Fakultateko Filologia eta Historia sailean. Eta hizkuntzalaritza teorikoko taldeko ikertzailea baita ere. Hitzaldian zehar, 1500 parte hartzaile baino gehiagorekin egindako 3 ikerketa emaitza nagusik aurkeztuko ditu. 2 gaztelaniaz eta 3 bat euskaraz. Muchas gracias por acompañarnos una tarde más en Bidebarrieta Científica, un ciclo de conferencias que organizamos de manera conjunta entre la Biblioteca de Bidebarrieta y la Cátedra de Cultura Científica de la Universidad del País Vasco. Quiero agradecer al Área de Cultura del Ayuntamiento de Bilbao y al Departamento de Ciencia, Universidades e Innovación del Gobierno vasco por el apoyo que nos prestan para celebrar este ciclo. Esta tarde hablaremos de lo que dice la ciencia sobre la percepción del género, tanto en castellano como en euskera. Para ello contamos con Laura Belaplo. Laura es lingüista y profesora adjunta del Departamento de Filología e Historia en la Facultad de Letras de la Universidad del País Vasco. También es investigadora del Grupo de Lingüística Teórica. Durante su sesión nos presentará los principales resultados de 3 estudios realizados con más de 1500 participantes, 2 en castellano y un tercero en euskera. Antes de darle el paso, me gustaría recordar que la conferencia será impartida íntegramente en euskera, pero hay disponible traducción simultánea a castellano para quien lo desee, en la entrada. Eskerrik asko etortzeagatik eta orain bai, ongi etorri Laura, zurea da hitza. Bueno, arratsaldeon guztioi, mila esker gaur etortzearren, egun eguzkitzu honetan gainera, Bidebarrietara. Dagoeneko spoiler txiki batzuk kontatu dituzte nire, gure ikerketari buruz. Ikerketa hau, nahiz eta hemen pertsona bakarra ikusten duzuen, berez beste 2 lankiderekin egin dugun lana izan da, azken 5 urtetako lana aurkeztuko dut gaur, bata Marta de Pediz psikohizkuntzalaritzan doktorea dena, eta bestea da Marina Ortega Andrés filosofian doktorea dena. Beraz, 3 artean egindako proiektua bada eta oso pozik gaude zuokin partekatzearren. Baina, gure ikerketari buruz hitz egin baino lehen, nahiko nuke egunerokotasuneko testuinguru batera jotzea. Ziurazki, danontzat ohikoa izango dana. Eta eskatuko dizuet testuinguru horretan sartzea. Konkretuki, nahiko nuke zuok pentsatzea edo apurtzuet probatzea, pentsatzen, imaginatzen, zentro mediko edo larrialdi zentro batean zaudetela, bai? Eta sartzen zaretela zentro horretan, adibidez nik hemen erakutsiko dizuet nire osasun zentroa Gasteizen, ze normalean handik ibiltzen nahi, eta zentro medikoan zaudetenean, imaginatu norbait hurbiltzen zaizuela eta honako hau esaten dizuela. Laster etorriko da, zure bila libre dagoen mediku bat. Espero duguna holako osasun zentro baten. Holako zerbait entzuten dugunean, espero dugu pertsona bat gure bila etortzea eta segurazki gure burmuinan edo gure buruan agertuko dira ideia batzuk. Imagin iruditxo bat egingo dugu, nor espero dugun gure bila etortzea. Mediku hori nolakoa izango da. Nola imaginatzen duzue hurbilduko zaizuen pertsona hori?
hortik hitzen bat entzun dut, ez dut oraindik esango, baina hortik ibiliko da. Bai, gaurko hitzaldia spoilerrak egin dizkigute, así que baina ziur nago denok daukazuela buruan behintzat gauza bat. Amantala izango duela. Hori ziurazki. Baina hortaz gain, azkenengo urtetan hizkuntza ezberdinetan egin diren ikerketak kontutan hartuta, ziurazki baita ez nengoke txarto edo ez du nuke akatzik egingo amantala duen pertsona bat imaginatzerakoan ziurazki baita gizon batean pentsatu dugula. Behintzat hori da azkenengo hamarkadatan generoaren pertzepzioa ikertu duten ikerketa ezberdinetan erakutsi digute askotan pertsona bati buruz hitz egiten dugunean, pertsona horren generoa aipatu gabe, badagola joera bat alborapen maskulino bat izateko. Hau da, pentsatzeko gizon baten inguruan hitz egiten digutela. Eta gainera, alborapen maskulino hori ez da hizkuntza bakar batean ikusi izan den joera, baizik eta hizkuntza askotan, bai genero gramatikal ezberdintasunak dituzten hizkuntzatan, non femeninoak eta maskulinoak dauden, frantsesez edo alemanez bezala, eta baita berez genero gramatikal ezberdintasunan dirik ez duten hizkuntzatan, ingelesa edo suediera bezalako hizkuntzatan, non nik esaten badut adibidez doktor, ez dakigun emakume bat edo gizon bat den. Orduan, hau kontutan hartuta, gure azkenen urtetan egin dugun proiektu honetan geneukan galdera da, ea zer gertatzen den gure hizkuntzan, euskaraz, eta baita apurtzu betez berdina den beste hizkuntza batean, gazteleraz. Euskaraz ez daukagu genero gramatikal ezberdintasunik izenetan edo izen ordainetan, nik esaten badut medikua, ez dakit emakume batei buruz edo gizon bati buruz hitz egiten ari naizen, eta jakin nahi genuen baita beste hizkuntza apurtzu betez berdin batean, hau da gaztelaniaz, zer gertatzen den. Gaztelaniaz genero gramatikal ezberdintasunak daude, femeninoak eta maskulinoak ditugu izenetan eta izen ordainetan, eta antzeko esaldi bat izango litzateke, pronto vendrá a buscarte un médico que esté libre. Gaztelaniaz eta frantsesez, italieraz eta beste hizkuntza batzuetan ohikoa da maskulinoa erabiltzea generiko, printzipioz generikotzat. Hau da, edozein pertsonari buruz hitz egiteko, edozein genero daukala ere, edo batzutan ez dakigunean hori buruz hitz egiten ari garen, erabiltzen dugu baita maskulino generiko hori. Orduan, gure hasierako galdera zen, hau, zer gertatzen da, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz bi kasu hauetan. Eta baita zer gertatzen den, hizkuntza hauetan proposatu izan diren estrategia inklusibotzat hartzen diren estrategia horiekin zer gertatzen den. Ea benetan alborapen maskulino hori ematen den edo saiesten lortzen dugun. Orduan, nik olako adierazpenak esaten baditut, zertan pentsatzen dut? Gizon batengan edo emakume batengan. Orduan, gure proiektuaren abiapuntua beraz, bada, aipatu dudan galdera hizkuntzak eragina aldu pertsonen generoa interpretatzerakoan. Eta nire hizkuntzaren erabilerak zer motatako interpretazioak ekartzen ditu. Eta horretarako, dagoeneko aipatu dizuetenez, 3 esperimentu nagusi egin genituen, lehenengo esperimentu bat gaztelaniaz, adin guztitako helduekin, 18 urtetatik 75 urtetara, eta estatu mailan egin genuen ikerketa hau. Bigarren esperimentu bat egin genuen baita gaztelaniaz, baina kasu honetan Euskal Herriko Unibertsitateko graduko ikasleekin. Zeren eta guk egindako ikerketaren metodologiaren parte bat, zegoen oinarrituta, ingelesez eta suediarrez egindako beste ikerketa batean, eta haiek unibertsitateko ikasleekin egin zuten. Orduan nahi genuen konparatu baita zer gertatzen zen. Eta gainera, nik kasu honetan ere irakaslea naiz EHUn, orduan nahi nuen baita jakin irakasleek nola ulertzen zuten hizkuntza bakoitza. Eta 3. esperimentu bat ere egin dugu euskaraz, kasu honetan. Kasu honetan baita EHUko ikasleekin, eta nahi genuen konparatu bi hizkuntza hauetan zer interpretazio ezberdin ematen ziren. 3 ikerketa nagusi hauek aprobetxatuz, ere gehitu ditugu edo gehitu genituen zenbait galdera kualitatibo hau da. Jakin informazioa batu nahi genuen, batez ere, hizkuntza inklusiboari buruzko ze jarrera dauden, orokorrean gizartean, ze erabilera hobesten diren, eta baita ze aurre iritzi ditugun.
Ze badakigu ez da bakarrik mundu akademikoan nahi dugula honen inguruan jakin, baizik eta azkenengo urtetan badakigu zalantza edo galdera asko sortu direla, hizkuntza inklusiboa beharrezkoa da, maskulinoa benetan da aintzarra, jakin nahi genuen benetan ze jarrera zeuden horren inguruan eta ze realitate aurkitzen genuen bi hizkuntza hauetan. Orduan, lehenik eta behin, hasiko nahi komentatzen ze emaitza edo zer egin dugun, hobeto esan da, lehenengo esperimentuan gaztelaniaz, eta baita ze jarrera eta ze aurreiritzi aurkitu ditugun, eta gero joko dut gaztelaniazko beste bigarren esperimentura eta euskarazko azkenengora. Orduan, gaztelaniak baditu bere ezaugarri zehatzak. Konkretuki bada hizkuntza bat non genero gramatikal ezberdintasunak ditugun izenetan, esaten dugu mediko edo medika adibidez, bai? Eta beraz, galdera zehatzak genituen ikerketa honetan erantzuteko. Lehenik eta behin, jakin nahi genuen maskulino generiko deitzen den hori, erabiltzeak gizarte esparruan dagoeneko ditugun desberdintasun horiek areagotzen dituen alborapen maskulino bat sortzen. Berez, galdera hau ez da berria. Beste hizkuntza askotan ere egin izan da, bai adibidez alemanez, italieraz eta frantsesez, eta badakigu hizkuntza haietan alborapen maskulino bat eman izan dela maskulinoa erabiltzen zenean. Baina jakin nahi genuen gaztelania zer gertatzen den gaurko momentuan, argazki bat ateratzeko gaurko gizartearena. Eta bigarren parte batean, nahi genuen baita erantzun, jendea izendatzeko inklusiboagotzat jotzen diren beste estrategia horiek, batzutan esaten digutenak ekonomiaren kontra doazenak, edo ez dakitzer edo, askotan horien kontrako argudio asko izan dituztenak, ea horiek erabiltzeak benetan saihesten duen alborapen maskulino hori edo mantentzen duen berdin-berdin. Beraz, kontatuko dizuet nolako izan zen gure lehenengo esperimentu hau, bai? Azalduko dizuet apurtzu bete gainetik zuek ulertzeko. Kasu honetan, nahi genuen errealista zen testu inguru bat erakustea, bai? Orduan horretarako, erabili genuena esan zen, lan kontratazio testu ingurun bat. Zehazki zen, abokatu hautagaitza baterako, lanpostu baterako kurrikuluma, prestatu genuela, holako testu inguru bat, non lanpostu baterako pertsona baten bila geunden, eta testu inguru hori azaldu ostean, gure parte hartzailei aurkezten genien kurrikulum bat. Parte hartzaile bakoitzak kurrikulum bakarra irakurtzen zuen, eta kurrikulum horretan deskribatzen zen pertsona bat. Baina kurrikulum bakarra ikusten bazuten ere guk berez 4 kurrikulum prestatu genituen. 4 testu ezberdin. Orduan, 4 testu horiek gure parte hartzaile guztien artean banatu genituen konparatzeko kurrikulum bat, hau da, testu mota bat, edo beste irakurtzerakoan, ea gizonengan gehiago pentsatzen zen edo emakumengan gehiago. Eta zehazki gaztelaniaz prestatu genituen honako 4 kurrikulumak. Lehenengo kurrikuluma zegoen dena maskulinoz idatzita. Teorikoki, generikoa izan daitekena, hau da, edo emakumei buruz, edo gizonei buruz hitz egin aldiguna. Orduan, kurrikulum honetan agertzen ziren adierazpenan ziren olakoak. Los candidatos tienen entre 25 y 35 años, todos tienen un título de bla bla bla, eta dena maskulinoz idatzita zegoen. Beraz, partaide batzuk testu hau ikusi zuten. Beste partaide batzuk informazio berdina irakurri zuten, baina kasu honetan maskulinoz ez ezik, genero piztarik gabeko testu bat irakurri zuten. Hau da, hor agertzen ziren adierazpenak ziren las personas que se presentan al puesto tienen entre 25 y 35 años. Hor, las personas aipatzerakoan, ez dakigu gizon bati buruz, edo emakume bati buruz hitz egiten digun. Beste batzutan, ez genuen aipatzen pertsona, edo esaten genuen quien solicite este puesto laboral, hor ere, ez dakigun hori buruz hitz egiten diguten. 3. testuak zituen femenino eta maskulino bikoizketak. Las y los candidatos, todas, todos, holako adierazpenekin. Eta 4. testuan erabili genuen morfema, batzutan pertsona ezbitarrei buruz hitz egiteko erabiltzen dena, eta beste batzutan edozein pertsonari buruz hitz egiteko erabili izan dena. Ze baita nahi genuen jakin, olako testu bat irakurtzerakoan, zer interpretazio ematen zen. Les candidates edo todes bezalako adierazpenekin. Orduan,
lehenengo esperimentuko parte hartzaileek ikusten zuten kurrikulum bakarra. Olako lauetariko bat, bai? Eta guk zer egiten genuen, horren ostean, galdetzen genien, nori buruz ari da hitz egiten kurrikulum hau, bai? Eta ematen genizkien, hemen ikusi dituzuen lau irudiak, non, bi emakume agertzen diren eta bi gizon, eta egin artean, hautatu behar zuten, nori buruz uste zuten hitz egiten zuela kurrikulum hori, bai? Hori da, eta guk neurtzen genuena da, zenbat emakume edo zenbat gizon hautatzen diren, segun eta ze testu irakurri den. Gu kontrolatu genuen baita, emakumeak, emakumeen irudiak zuzenbidean edo abokatuak izan alzirela eta baita gizonak edo denak femeninoak edo majoak ziruditela, olako gauzak ere kontuten hartu genituen, bai? Eta, hori da garrantzitsuena. Orduan, gaztelaniazko lehenengo esperimentuan, esan bezala, emakume eta gizonak parte hartu zuten, 150 emakume eta 150 gizon. Guztira lehenengo esperimentu horretan 850 pertsona izan ziren, eta ez genuen mugari jarri, beraz, edozein helduk parte hartu zuen. Beraz, gure parte hartzaileak dituzte 18 eta 75 urtean, hortartean daude guztiak. Eta, aprobetsatu genuen baita gure esperimentuan, testu hori irakurri ostean eta irudi bat edo beste hautatu ostean, haien iritzi buruzko galdera batzuk egin genizkien, bai? Zehazki, galdetu genizkien pare bat gauza feminismoari buruz, baita LGTBQ+ mugimenduari buruz, hizkuntza inklusiboari buruz, gaztelaniaz, kasu honetan, eta aprobetsatu genuen sexismoari buruzko eskala bat gehitzen, bai? Galdera batzuk sexismoari buruz. Hau zergatik, nahi genuelako jakin baita, edo profil txiki bat egin gure parte hartzaile bakoitzarena. Ze nahi genuen baita aztertu, ea feminismo, mugimendu feministekin atxikimendu handiagoa edo txikiagoa izateak ere eragina izan zezakeen gure interpretazioan. Edo adibidez, gure sexismo mailak ere, era batean edo bestean, aldatu dezakeen gure jarrera olako gaiekiko. Beraz, aprobetsatuko dut baita, gai honen inguruan ere gauza bat txiki batzuk aipatzeko gero. Bueno, orain emaitzetara joko dugu, eta emaitzak erakutsi baino lehen, azalduko dizuet argi eta garbi nola ulertzen den hemengo grafika. Azkenean guk aztertu genuena izan zen, testu bakoitza irakurtzerakoan, bai gizon parte hartzaileek eta emakume parte hartzaileek ze irudi hautatzen zuten, bai? Emakume gehiagongan pentsatzen zuten edo gizonengan gehiago. Segun eta nola zegoen idatzita kurrikulum hori. Beraz, grafika honetan ikusiko duguna izango da, alde batetik gizon parte hartzaileen erantzunak, bai? Eta horiek grisez agertuko zaizkigu, eta emakume parte hartzaileen emaitzak, baina horiek morez agertuko zaizkigu, bale? Bi koloretan agertuko zaizkigu. Eta erantzunak agertuko zaizkigu, testu bakoitzekiko. Maskulinoko testoa irakurri zutenen emaitzak, gero genero piztarik gabeko emaitzak, bikoizketenen emaitzak eta emorfemaren emaitzak, bai? Eta nola irakurri dezakegu grafika hau, errazagoa da dirudira baino. Hemen dagoen etenak dituen marra honetan, agertzen badira emaitzak, horrek esan nahi du, 150 gizon eta 150 emakume hautatu zirela. Hau da, emaitzak erdian badaude, emaitza berdinzalea da. Berdin zaigu, eta testu horretan edo ez dago preferentziarik edo joerarik emakume edo gizon gehiago hautatzeko. Emaitzak agertzen bazaizkigu marratik gora, da emakume gehiago hautatu zirelako. Eta emaitzak agertzen bazaizkigu marratik bera, gizon gehiago hautatu zirela. Orduan, nik zer esan baino lehen, baina badakit laburpena, gaurko aurkezpenaren laburpena irakurri baduzue, zer badakizuela, baina zer espero duzue? Nondik egongo dira erantzunak? Jendea ikusten dut berantza seinalatzen, ikusiko dugu. Kasu guztietan, ikusiko dugu testu inguru edo kurrikulum bakoitzekiko emaitza ezberdinak aurkitu ditugula. Baina, hasiko gara maskulinotik. Testua maskulino idatzita zegoenean, zer gertatu zen? Kasu honetan, argi eta garbi ikusten dugu, gizonen emaitzak behean agertzen zaizkigula, beraz, gizon gehiago hautatu zituztela gizonek.
bai? Testua maskulinoz irakurri zutenean. Eta emakumeen kasuan baita ikusten dugu justo marraren erditik behera ere agertzen zaizkigula emakumeak. Beraz, emakumeek ere gizon gehiago aitatu zituzten, naiz eta, erditik apurtzu bet hurbilago dauden. Beraz, kasunetan, argita garbi izan dezakegu, testu bat maskulinoz idatzita dagoenean, edo kasunetan kurrikulum bat maskulinoz idatzita dagoenean, joera dagoela pentsatzeko gizon bati buruz hitz egiten digutela. Beraz, alborapen maskulino hori beste hizkuntzatan ere aurkitu izan dena aurkitu genuen maskulinozko testu honetan. Hori argita garbi ikusten da. Eta hau da gure lehenengo emaitza garrantzitsua, batez ere, maskulinoz idatzitako testu hori beste estrategia guztiekin konparatzen badugu, hau delako bakarra alborapen maskulinoa erakusten duena. Orain ikusiko ditugu hurrengo emaitzak, eta bakarrik fijatzen bagara non dauden kokatuta emaitza hauek ikusiko dugu denak daudela edo erdian edo erditik gora. Beraz, edo gizonak eta emakumeak hautatu ziren 150 gizon, 150 emakume, guretzat hoberena izango litzatekeena, kurrikulum bat irakurtzen dugunean ez dakigu nori buruz hitz egiten diguten askotan, orduan, edo zer emakume edo gizona izan daiteke, edo kasu batzuetan ikusten fijatzen bazarete emakumeen emaitzetan, moreak direnak, emakumeek haien generoa gehiago aitatu zuten, beste kasu hauetan. Baina ez dugu alborapen maskulinorik aurkitzen estrategia inklusiboetan, baten ere ez. Orduan beste emaitza hau ere bada garrantzitsua guretzat. Apurtzu betez berdinak dira, bai genero pistarik gabeko testuan eta baita bikoizketen testuan, bietan ikusten duzuen bezala gizonak gitzi gora bera 150 emakume eta 150 gizon hautatu zituzte, eta emakumek haien generoa gehiago. Normala da bakoitzak bere generoa gehiago hautatzea, identifikatuta sentitzen garelako. Morfemaz bitarraren kasuan ikusten duzuenez, bai gizonak eta bai emakumeek, biek hautatu zituzten emakume gehiago. Baina nik emaitza hau apurtzuet kontuz hartuko nuke, ze kontutan hartu behar da, morfema ez bitarra erabiltzea ez dela hainoikoa, oraindik gure gizartean. Gaztelaniaz, estatu mailan ez da inbeste erabiltzen, Argentinara jotzen badugu, Argentinan adibidez gehiago erabiltzen da, estatu mailan baino. Eta gure ustez, morfemaz bitarraren kasuan, emakume gehiago ere hautatu ziren ziurazki, jendeak pasekilako gure ikerketa generori buruzkoa zelako. Hori ere kontuten hartu behar dugu. Baina, uste dugu emaitza hauek interesgarriak direla eta batez ere kontrastea maskulinoa eta beste estrategia guztiak kontutan hartuz. Beraz, gure lehenengo emaitza garrantzitsua da, gaztelaniaz, pertsona bati erreferentzia egiteko erabiltzen dugun hitz egiteko erakutsi digu ikerketa honek garrantzia daukala. Beraz, adibidez, ziurtatu nahi badut, lanpostu batera, emakumeak edo gizonak aurkeztuko direla, agian merezi du nire testu hori idazteko apurtzu bete jorratzea. Eta gainera, interpretazio desberdinak ikusi ditugu, ez bakarrik hizkuntza estrategia bat edo beste aukeratuz, baizik eta gure genero identitateak ere badirudi badaukala zer esanik testu bat interpretatzeko edo testu bat entzuteko garaian, nola interpretatzen dugun edo nola generoaren pertzepzioan behintzat. Lehen aipatu dizudanez, beste galdera batzuk ere gehitu genituen gure ikerketan. Adibidez, sexismo mailari buruzko datu batzuk ere jaso genituen, eta horrek lagundu digute erantzuten hemen dagoen galdera. Sexismo mailak ea nola eraguten dien emakume eta gizonei olako testuak irakurtzeko momentuan. Eta ikusi genuena izan zen, zenbat eta sexismo maila handiagoa izan, orduan eta joera handiagoa zela, testuak gizonei erreferentzia egiten zutela interpretatzeko, gizonezkoen partetik testua maskulinoz idatzita zegoenean. Beraz hor, badaukagu interakzio bat. Testua maskulinoz idatzita egotea, gizona izatea eta gainera sexismo maila apurtzu eta altuagoa izatea. Kontutan hartu behar da, sexismo mailak nahiko basuak izirela orokorrean gure partatzaile guztien artean. Baina horien artean ere zeuden ezberdintasun txikiak. Baita, gizon gehiago hautatu ziren, edo gehiago pentsatzen zen testua gizon bati buruz hitz egiten zigula, emakumezkoen partetik beste bi estrategiatan. Orduan, jakin behar dugu hori interferentziak edo interrelazioak daudela
hizkuntza estrategia, genero identitatea eta sexismo mailaren artean. Eta azkenik, adibidez, eta hori kurioso egin zitzaigun baita, bikoizketetan, hau da, las y los kandidatos bezalako adierazpenak egiten ditugunean, sexismo mailak adibidez ez zuen eragin nabarmenik izan. Bueno, orduan, estrategia honekin, adibidez, badirudi sexismo mailak ez daukala eragin handirik. Hortaz gain, galdetu genituen, galdera batzuk gehitu genituen, feminismoari buruz eta LGTB mugimenduari buruz. Eta bi mugimendu hauei atxikimendu handiagoa erakutsi zioten pertsonek, emakume gehiago aukeratu zituzten baldintza inklusiboetan, adibidez. Beraz hor ere ikusten dugu, ez dela bakarrik hizkuntza kontua edo genero identitate kontua, baizik eta baita nire mundua ulertzeko edo munduari daukadan hurbilpenak ere, eragina daukala nire hizkuntzaren interpretazioan. Eta interesgarria da, baita bi mugimendu hauei atxikimendu gehiago zioten pertsonek, gizonezko gehiago hautatu zituztela, maskulinoz testua, maskulinoz idatzita zegoenean. Hau da, gure ustez, emaitza honek esaten diguna da, nik feminismoari buruz, edo feminismoari buruz gehiago badakit, agian badakit hizkuntza inklusiboa existitzen dela, eta estrategia ezberdinak daudela, orduan testu bat irakurtzen badut maskulinoz, espero dut gizon bati buruz hitz egitea, ze bestela zergatik ez dute erabili estrategia inklusiboren bat, bai? Orduan guk uste dugu ere emaitza hauek erakusten diguna da, bakoitzak ze espektatiba dituen. Nik nola adieraziko nuken hau eta horren arabera ere horrela ere interpretatuko dut beste norbaiten testu bat. Honek ere erakusten digu, maskulinoa askotan gaztelaniaz behintzat ez dela benetan generikoa. Nahiz eta teorikoki edo printzipioz badakigun eta askotan erabiltzen dugun maskulinoa edozein pertsonari buruz hitz egiteko, gero ulertzerako edo interpretatzerako momentuan behintzat lehenengo pentsamendua dijoa gizonengana. Orduan, testu bat interpretatzerakoan, pertsonei buruz hitz egiteko hizkuntza estrategia garrantzitsua da, baina baita gure genero identitatea eta gero beste kontu batzuk horren arteko elkar eragina ere ikusi dugu gure ikerketan. Orduan, orain arte lehenengo esperimentuko emaitza nagusiak aurkeztu dizkizuet, eta orain labur-labur kontatuko dizkizuet zeintzuk izan diren bigarren gaztelaniazko esperimentuko emaitzak. Sorpresa handirik ez dugu izango, horregatik labur-labur izango da. Eta gero joko dut azkenik euskarazko esperimentura. Lehenengo esperimentu honetan gaztelaniaz, orain aipatu dudanean, 850 pertsonak parte hartu zuten, eta bigarren gaztelaniazko esperimentu honetan, Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleekin egin genuenean, 416 pertsonak parte hartu zuten, erdia emakumeak eta erdia gizonak. Beti saiatzen ginen, testu bakoitza erdia gizonek eta erdia emakumeek irakurtzea. Orduan, hauek dira lehen ikusi ditugun gure emaitzak, ikusten duzuenez lehen aipatu dugun maskulinoa beste estrategiekin konparatuz ezberdina da, eta zer aurkitu genuen EHUko ikasleekin, berdina. Labur bilduz, fijatzen bazarete, testua maskulinoz irakurtzen denean, bai estatu mailako edozein adineko helduekin eta baita unibertsitateko ikasleekin aurkitzen dugu, bai gizonek, batez ere gizonek gizon gehiago hautatzen dituztela, eta emakumeek ere gizon gehiago hautatzen dituztela nahiz eta hainbestez izan. Baina bi kasuetan, bi esperimentuetan alborapen maskulino hori ikusi dugu. Beraz, emaitza berdina. Eta beste estrategietan fijatzen bagara, nahiko antzekoak dira baita. Ez dugu, nahiz eta adina apurtzu eta aldatzen den bigarren esperimentu horretan, ze azkenean bigarren esperimentuan graduko ikasleak dira beraz 18, 23, urte bitartekoak ziren parte hartzaile guztiak, baina estrategia inklusiboetan berriro ere ez dugu alborapen maskulinorik ikusten. Beraz, errepikatzen ditugu gure lehenengo esperimentuko emaitzak, eta hori ere garrantzitsua da zientzian, ziurtatzeko benetan emaitza hauek zuzenak direla. Orduan, azkenik joko dugu
euskarazko datuetara eta euskarazko gure ikerketara, bai? Hirugarren esperimentua, esan bezala, euskaraz egin genuen, kasu honetan unibertsitateko ikasleekin baita, konparatu ahal izateko aurreko emaitzekin, eta kasu honetan, hizkuntza apurtxo bet ezberdina delako, azkenean normalean hitz egiten dugunean pertsona bati buruz euskaraz, ez du generoaren piztarik ematen. Esaten dugu, bai, nire laguna izan daiteke, emakume bat edo gizon bat, baina laguna esaten dudanean, inork ez daki norden bere izenagian esan arte. Eta baita batzutan izena esan da ere, ez dakigu. Orduan, kasu honetan, bi kurrikulum prestatu genituen, bi testu ezberdin. Batean, ez zegoen generoaren piztarik, guretzat erabilera ohikoa dena. Adibidez, hor agertzen ziren adierazpen batzuk dira hautagai hauek, 25 eta 35 urte bitartean dituzte, edo guztiek gutxienez atzerriko hizkuntza bat dakite, holako adierazpenak agertzen ziren lehenengo testu honetan. Eta prestatu genuen bigarren testuan, esan genuen, edo gehitu genuen esplizituki, gizon eta emakumeak zirela, hor aipatzen ziren pertsonak. Ez da inoikoa normalean esatea hau, guretzat, normalean estrategia ohikoena da goioan daukaguna, baina testu honetan nahi genuen esplizituki esan, emakume eta gizon hautagai hauek, edo hautagai diren gizon eta emakume guztiek, hor ziurtatzeko bi generoen inguruan pentsatzen zutela testu horiek irakurtzen zutenak. Orduan, zer gertatu zen bi testu hauek irakurtzerakoan? Galdera da, uste duzue kasu honetan alborapen maskulino bat agertu zitzaigula emaitzetan? Baietza esaten dute batzuk, beste batzuk ezetz. Alde batetik esan behar dizuet, emaitza ezberdinak aurkitu genituena bi testuetan. Hori lehenengo gauza da. Alborapen maskulino horik ikusi genuen, orain ikusiko dugu. Berriro, grafika mota berdina, kasu honetan berriro ere gizonen emaitzak grises eta emakumeen emaitzak morez, eta kasu honetan bi testu ditugunez, hasiko naiz, lehenengo testu honetako emaitzekin. Zehazki, gizon eta emakumeak izan aldirela, aipatzen zen testuan. Ze emaitza jaso genituen? Kasu honetan, bai gizonek, bai emakumeek, gizonak edo emakumeak hautatzen zituzten, berdin. Berdin zitzaien emakumeak edo gizonak izan, 150 gizonak, 150 emakumeak. Primeran, espero duguna. Azkenean, ez dakigu nori buruz hitz egiten digun testu hori. Orain guretzat bereziki garrantzitsua dena da, zer gertatzen den, testu batek genero piztarik ez duenean. Ze hori da gure egunerokotasunean erabiltzen dugun estrategia. Hitz egiteko modua, edo zen pertsonari buruz. Mediku bat, edo hautagai bat, edo nire laguna esaten dudanean, eta genero piztarik gabe, genero piztarik ez dudanean ematen. Zer gertatu zen kasu honetan? Alborapen maskulinoa aurkituko dugu? Ez. Kasu honetan, fijatzen bazarete, emakumeen emaitzatan, emakume gehiago hautatu zituzten, eta fijatzen gara gizonen emaitzatan, gizonek gizon gehiago hautatu zituzten. Egia da gizonen kasuan, 150-tik hurbilago dagoela, hau da gizonek emakume edo gizonak hautatzea batzuei berdin zitzaiela, baina orokorrean, genero piztarik gabeko testu honetan, bakoitzak bere generoa gehiago hautatu zuen. Azkenean, ziurazki testu bat irakurtzerakoan ez da hain arraroa zure buruaren gan pentsatzea. Eta zu emakume bazara, pentsatzea emakume bati buruz hitz egiten duela. Beraz, kasu honetan euskaraz ez genuen alborapen maskulino horik aurkitu, eta aurkitu genuen esan zen, bakoitzak batez ere bere generoa hautatzen duela. Orduan, guretzat hau ere garrantzitsua da. Egia da, hau dela lehenengo ikerketa da euskaraz eginda dagoena, eta berez hau hasiera bat dela, eta espero dugula olako ikerketa gehiago egitea adin ezberdineko helduekin, eta posible balitz baita ikusi zer gertatzen den umeekin edo gazteagoekin, baina hau hasiera bat da. Dagoeneko, esan dizkizuet, ikerketa nagusiko gure emaitzak zeintzuk izan diren bai gaztelaniaz eta bai euskaraz, eta orain aipatuko ditut hizkuntza inklusiboarekiko ze jarrera aurkitu genituen orokorrean, bai gaztelaniazko ikerketan eta bai euskarazko ikerketan, ideia nagusi batzuk bakarrik.
hasieran, aipatu beharra daukat, ikerketa hau Emakunderekin kolaborazioan egin genuela eta Emakundeko kideak nahi zutela jakin ea ze jarrera orokorrean, ze lako aktitude motak aurkitzen ziren gure gizartean hizkuntza inklusiboarekiko. Eta guretzat ere interesgarria zen hau jakitea. Batez ere, ea erresistentzia diren bat zegoen hizkuntza inklusiboa erabiltzeko. Ze, adibidez, gaztelaniazko kasuan ikusi dugu maskulinoa erabiltzea edo beste estrategia inklusiboago bat erabiltzea emaitza ezberdinak ematen dizkigula. Orduan, ze erresistentzia aurkitu genituen lehenik eta behin? Gaztelaniaz, hizkuntza inklusiboa elkarrizketetan erabiltzea erraza ez dela aurkitu genuen. Hau, espero genuen eta ez da kriston sorpresa, ze azkenean, hitz egiten ari naizenean, pentsatzea nola ahoskatzen dudan edo nola hitz egiten dudan, beti zaila da. Adibidez, ni ohituta banago euskalki baten hitz egitera eta baita batueraz edo formalago hitz egin behar badut testu ingururen baten, kostatzen zait. Ze pentsatu behar dut apurtzu bat gehiago, nola hitz egiten dudan eta nola adierazten naizen. Orduan, egia da, hau espero genuela hainbatean. Hortaz gain, baita beste resistentzia bat edo beste jarrera antzeko bat ere aurkitu genuen, orokorrean jendeak uste zuela, hizkuntza inklusiboa baino, kezkalarriagoak badaudela, eta noski baietz, batez ere generoan inguruan hitz egiten dugunean, emakume ongan ere ze motatako biolentziak eta aurkitzen ditugun, edo genero arrakalak ere, garrantzien dia dauka, orduan agian hizkuntza ez da, hoiekin konparata gauzarik larriena. Espero genuen baita olako emaitza bat aurkitzea. Baina, batez ere, aipatu behar dugu gure ikerketan babesak aurkitu genituela hizkuntza inklusiboarekiko. Konkretuki, gaztelaniaz adibidez, parte hartzaileek ez zuten uzten hizkuntza estrategia inklusiboen erabilera alferrikakoa zenik, kontrakoa, erabilgarri izan zitekeela pentsatzen zuten. Eta ez zuten berez pentsatzen barregarritzat jo daitekenik. Ze askotan ere, egunkari batzuetan edo sare sozialetan ere ikusi ditugun iruzkin batzuetan, bromatan ebiltzen dira, genero inklusibari buruz hitz egiterakoan, eta baina orokorrean jendeak uste du edo hausnarketa egiterakoan erabilgarri izan daitekeela testu inguru batzuetan. Eta euskarazko kasuan, naiz eta orokorrean gure parte hartzaileek gehienek aitortzen zuten ez zutela euskararen erabila inklusiborik ezagutzen edo horren inguruko gehiegi ez egitela aitortzen zuten ere, jende gehienak egoki ikusten zuen testu batean emakumeak adibidez esplizituki aipatzea lanbide maskulineziatu batei buruz hitz egiten ari garenean adibidez. Ez dakit, jendea konturatzeko mediku bati buruz hitz egiten ari naizenean, medikuak izan daitezkeela emakumeak edo gizonak. Holako testu inguruetan, agian erabilgarri izan zitekeela hizkuntza inklusiboa edo beste estrategia batzuk erabiltzea. Eta baita ere, gure ikerketan egin genuena izan zen, bai gaztelaniaz eta bai euskaraz, hasierako testu hori erazberdinetan idatzita geneukanean zenbatu genuen zenbat denbora tardatzen zuen parte hartzaile bakoitzak testu hori irakurtzen eta baita irudi bat edo beste hautatzen. Zertarako, jakiteko ea maskulinoz adibidez gaztelaniaz eta hizkuntza estrategia inklusiboekin ea zailagoa den bikoizketak erabiltzen direnean zailagoa den testu bat irakurtzea eta denbora gehiago ematen dugun testua irakurtzen. Ezberdintasun handirik ez genuen aurkitu. Berdin zuen testua, ze testu irakurri, zen gitzi gora bera denek tardatu zuten antzeko denbora bat. Ez dirudi benetan testu bat, estrategia inklusiboak dituen testu bat irakurtzeak denbora gehiago ekartzen digunik, ze azkenean ohitzen gara. Orduan, honekin amaitzeko, ze ideia nagusi ateratzen ditugu gure azkenen urtetako proiektu honetatik, lehenik eta behin, hizkuntza inklusiboa erabiltzeak alborapen maskulino bat saihestu dezakela, gaztelaniazko kasuan argita garbi ikusi dugu. Euskarazko kasuan ez du genuen alborapen maskulinorik ikusi, baina egia da genero piztarik gabe idaztea, normal idaztea edo esplizituki emakumeak eta gizonak aipatzeak ezberdintasunak ekartzen dituela. Batean nire generoarengan pentsatuko dut gehiago eta bestean konturatuko naiz edozein pertsona izan daitekela. Eta gainera, interesgarria da emaitza hau ez dela berria.
Hau da, batez ere gaztelaniaz aurkitu duguna, nola maskulinoak eragiten duen gizonengan gehiago pentsatzea, da frantsesez aurkitu izan dena baita, eta frantsesa eta gaztelania antzeko hizkuntzak dira zentzu horretan, alemanez ere, italieraz ere, beraz, errepikatzen da hizkuntza batean eta beste. Ez da bakarrik gaztelaniak daukan berezitasun bat antza. Gainera, hizkuntzaz gain, beste faktore batzuk ere eragina daukate generoaren interpretazioan. Hau da, nire genero identitateak ere eragina izan dezake. Hori ere kontutan hartu behar dugu. Eta azkenik, hizkuntza inklusiboaren erabileraren kontrako argudio batzuk, badirudi ikerketa zientifikoek ez dituztela babesten. Adibidez, gehiago kostatzen duela, testu bat estrategia inklusiboak dituenean, testu hori irakurtzak gehiago kostatzen duela. Behintzat hori guk ez genuen aurkitu. Orduan, bueno, honekin eskerrak eman nahi dizkizuet, egun polit honetan Bidebarrietara etortzearren, eta galderarik badaukazue, zalantzarik badaukazue, pozik komentatuko ditut hurrengo minututan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Laura. Galderarik, zalantzarik, zerbait komentatzeko. Badator mikroa. Eskupare bat daude hortik. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Uste dut oso ondo azaldu duzula. Oso instruktiboa izan da, eta nik aipatu nahi nuke erresistentzian artean ideologikoa. Batez ere hori. Eta gero, iradokizuna lez, esan behar, erabili behar ditugula izen kolektiboak eta inklusiboak. Hiritargoa, irakaslegoa, eta holan, eta baita ere gaztelaniaz, las amistades, la ciudadanía, eta abar. Hori da. Eskerrik asko zure iruzkinagatik eta zirako hitz politengatik baita. Berez, gaztelaniaz adibidez, aipatu dudan estrategia horretan non genero piztarik gabe, genero piztarik ez genuen ematen, adibidez, las personas que soliciten, olakoak, baita sartzen dira, olako hitzak ere sartzen dira kolektiboekin ere bai, ze nik esaten badut, el alumnado, argi dago nagoela hitz egiten edozein generoko pertsonan inguruan. Hemen aipatu behar dut, gure ikerketan nahiko binarioak izan garela. Hau da, batez ere, irudietan fijatzen bazarete, emakumeak eta gizonak bakarrik agertzen zitzaizkigun. Hori izan da baita, nahi genolako konparatu apurtzu bat gure emaitzak aurretik ere egindako lanekin. Ingelesez eta suediarrez eta beste hizkuntza batzuetan egindako lanekin, eta horietan ere bitartasuna garrantzitsua zelako, emakumeak eta gizonak bakarrik zeuden. Baina, ulertu behar dugu baita, genero ezberdinak ere badaudela, orduan, izen kolektiboak erabiltzerakoan, gaztelaniaz batez ere, argita garoi geratzen da, edozein generoko pertsonari buruz hitz egiten ari naizela. Euskarazko kasuan ere ikusi dugu, ikaslea esaten badut, berez ez dela alborapen maskulino bat ematen. Orduan, merezi du ikaslegoa aipatzea, batzutan bai argita garbi geratzeko talde guztiari buruz hitz egiten ari naizela, baina egia da egoerak ezberdinak direla gaztelaniaz eta euskaraz. Bai. Dut beste eskure matere bazegoela, bai. Keizo, eskerrik asko gustatu zait azaldu duzuen guztia. Eta zuek hizkuntza inklusiboaren inguruan erabili duzuen definizioaz hitz egin nahi dut. Zuentzat hizkuntza inklusiboa zer da zehatz-mehatz? Genero maskulino generikoa erabiltzen dizituzten estrategia guztiak? Edo hori baino zehatzagoa da? Oso galdera hona egin duzu, esan behar dizut. Azteko, hizkuntza inklusiboari buruz hitz egiten dugunean,
guk hartzen dugu generoari lotuta dauden estrategiak. Baina berez hizkuntza inklusiboari buruz hitz egiten dugunean normalean beste gauza batzuk ere sartuta daude. Adibidez, kapazitistak ez izatea, edo arrazistak ez izatea. Edo hitz egiten dudanean ez pentsatzea bikote heterosexual bati buruz hitz egiten ari naizela. Beraz, hizkuntza inklusiboak gauza asko sartzen ditu, gu generoko partea hartzen dugu. Eta berez, hizkuntza inklusiboari buruz generoari lotuta hitz egiten denean, normalean sartzen da edozen adierazpen, irudikapen berdinzaleago bat emango diguna. Eta horregatik egin nahi genuen ikerketa hau, ze berez, agian pentsatu dezakegu gaztelaniazko kasuan batez ere, maskulinoa, naiz eta gramatikalki maskulinoa izan, gertatu daiteke agian alborapen maskulinorik ez ematea, orduan arazorik ez izatea horrekin. Baina, klaro, emaitza hauek ikusita, ikusten dugu, agian testuinguru batzuetan merezi duela argita garbi, ambiguak ez izatea edo argita garbi izatea edozein generoko pertsonak parte hartzen duela. Orduan, guk berez, honekin nahi duguna da hausnarketa bat sustatu. Eta konturaraztea, nire hitz egiteko erak ondorio batzuk dituela, eta interpretatu daitekela erabatean edo bestean, baina berez, estrategia inklusibotan sartzen dira gauza gehiago, hemen aipatu dituenak baino. Bai. Aprobetatu bota zurea eta hori da. Igual, zabaltzen dut beste eztabaida bat, baina, adibidez, historikoki maskulino generikoak erabiltzeak egin duena da zapaldu A edo femeninoa gazteleraz. Karo, orain, eztabaida da hori sartzeak berdinot egiten ez ote duen, adibidez, ez? Ze, hiru estrategiak azaldu dituzu, bata da ez aipatzea, bestea da espreski biak aipatzea, eta horiekin biekin ni ados nago, batzutan batera jotzen dut, beste batzutara beste batera, depende kontekstu formala den edo dena delakoa, baina earen adibidez, nik ez dut ikusten inondik inora, horrek be resistentziak sortzen ditu, hau jaleo bada. Orduan, ez dakit, horren arira, earen inguruaren erabileraren arira, zein den zure iritzea, igual da gehiagi eskatzea honetan. Bueno, eskerrik asko ze, bai, jale ondia dago, eta alde batetik aipatu behar dut, etorkizunari begira edo zer esaten badut, hau izango litzateke zientzia fikzioa bezala, hizkuntzalaritza fikzioa, bai? Beraz, ez dakigu etorkizunean zer gertatuko den. Ea morfema horren erabilera edatuko den, ala ez. Adibidez, ni harritu naiz, estatu mailan hemen bagian ez daukagu, ez da erabilera hori leku txiki batzuetan erabiltzen da, sare sozialetan ikusten dugu, talde batzuek erabiltzen dute batez ere, gazteek gehiago erabiltzen dute agian helduagoek baino, hori horrela da, baina Argentinara jotzen badugu, nahiko ohiko bihurtzen ari da horren erabilera. Nahiko ohiko testu formalatan eta instituzionaletan ere agertzen dela. Orduan, zein izango da gure realitatea gaztelaniaz hemendik urte batzutara? Ez dakigu. Ikusiko da, hori berez hiztunen eskutan dago. Ni berez zintzailere naiz, hau da, nire lana batez ere da, deskribatzea orain biziari garen realitatea. Horregatik egin dugu ikerketa hau. Erabili behar da bat edo beste, testuinguru batzuetan agian pertsona ezbitar bati buruz hitz egiteko, uste dut merezi duela. Bai, noski, batez ere pertsona horrek eskatzen badit horrela hitz egiteak, noski baiet. Azkenean, hizkuntza badakigu danon identitatearekin oso lotuta dagoela, orduan, noski, errespetuz, egin behar da beti. Erabilera, emorfemaren erabilera ez da bakarrik pertsona ezbitarrei buruz hitz egiteko erabiltzen, baizik eta batzutan, edozein pertsonari buruz hitz egiteko erabiltzen da. Batzutan ere, idatziz, sare sozialatan eta batez ere, isa edo arroba ikusi izan dugun bezala. Dirudi horiek gitzi dienak agitzenaka baztertzen ari direla, ez direla hainbeste erabiltzen, eta hori gehiago erabiltzen dela, baina ikusiko dugu zein den joera. Etorkizunari begira, badinotzut, hiztunek daukate botere guztia. Arratsaldeon. Arratsaldeon.
Eta, bueno, eskerrik asko eta zoriontzea oso gauza interesgarriak kontatu dizkiguzulako. Eta, edo nik ez dut ondo ulertu, hori ere litzateke izango oso arraroa. Edo faltan bota dut, nire lehenengo aldia da, hemendik hitz egiten dudala mikrofono batekin. Zera, adin kontua, igual faltan bota dut. Ez daki beti generoak aipatu dira, gizon emakume, ezbitarrak, ez dakit, uste dut. Baina adin kontuan ere alborapen hori horrek hobeto esateko eraginik duen, edo igual urrengo, edo ja oso aztertuta dago, ikertuta dago, edo ez dakit. Hori bakarrik, galdera nahiko harina, ez da. Eskerrik asko galdetzearen. Ez badut baipatu da, emaitza edo ezberdintasun handirik ez dugulako aurkitu, batez ere. Horregatik ez dut aipatu. Berez, fijatzen bazarete, edo aipatu ditudanean lehenengo gaztelaniazko esperimentua eta bigarrena, kasu horretan adin ezberdinak daude, eta baita lehenengo esperimentuan guk begiratu genuen ea adintarte ezberdinetan ezberdintasun handirik zegoen, eta ez genuen ezberdintasun handirik aurkitu. Beraz, bueno, egia da, bigarren esperimentuarekin, hau da, unibertsitateko ikasleekin egin genuenean, ezberdintasun txikiak aurkitu genituela estrategia inklusiboetan, batzutan, enbede emakume gehiago hautatu, 150 emakume eta gizon, baina emaitza nagusia, hau da, maskulinoz, gizonengan gehiago pentsatzen dugula versus beste estrategia guztiak, hori mantendu zen adina edo zein zela ere. Hori gaztelaniazko kasuan. Eta euskarazko kasuan ere, unibertsitateko ikasleekin egin genuenez, adintartea oso hurbila zen. 18-25 urte. Orduan oraindik ezin izan dugu ezberdintasun handirik ikusi. Horregatik aipatu dut baita hau hasiera bat dela eta nahiko genukela gehiago jakin batez ere euskararen kasuan. Eta ez bakarrik, ze kasu honetan gure testuak zeuden batu eraz idatzita. Baina jotzen badugu baita beste euskalki batzutara, hor ere badugu jaleo gehiago gure hizkuntzan. Ze adibidez euskalki batzuetan, baita gaztelaniarekin kontaktuan dauden batzuekin bereziki, joera da bat badago, izen batzuek genero gramatikal marka ezberdinak izatera. Adibidez, medikue, medikie. Orduan, olakoetan zer gertatzen da, aztertzeke dago, ikusiko dugu. Denbora badaukagu eta dirua badaukagu noski. Baina, adinarena ez dut zehazki aipatu, ez dugulako alborapen edo ezberdintasun handirik aurkitu kasu honetan. Eskerrik asko beraz garaderagatik, Bai, arratsaldeon. Eskerrik asko, azalpenagatik eta aipatu egin dira hemen estrategia inklusibo desberdinak batez ere gaztelaniaz, ezta? Las personas, los hombres y las mujeres, edo la E. Eta, bueno, hemen agertu da iritzi bat, horren erabilari buruz, nik ere ikusten dut, azkenean dela zerbait asmatzea, lehen existitzen ez zen zerbait asmatzea, eta, berrikuntza guztiak bezala, ikusi beharko da, ze etorkizuna duen. Iztunengan egongo da, hori onartuko den, ez den onartuko, ohitura hartuko dugun, ez dugun ohitura hartuko. Baina, faltan bota dut proposatu den eta hainbat jendek erabiltzen duen beste estrategia bat. Ez zen ere, femeninoa erabiltzea generiko moduan. Azken batean, pertsonei buruz ari bagara hitz egiten, pertsona implizitu usten dugu, baina, hitz egiten baldin badugu, las que estamos aquí, izango litzateke las personas que estamos aquí. Beraz, femeninoa izan liteke generikua, eta ez da berria, bada berria erabilera guztiz, baina femeninoa existitzen den zerbait da, eta ez dugu zer asmatu behar, zer iruditzen zaizu hori, zer iritsi daukazu horri buruz. Bai, askotan eskertzen dut, justa, aipatu direlako gai batzuk guzti sortuta daudena gaurko hitzaldiarekin, eta bat da baita femenino generikotzat erabiltzea. Osoikoa dela baita testu inguru askotan, gero eta gehiago, batez ere, bazakit talde batean banago eta gehiengoa emakumeak badira, normala da. Baina beste testu inguru batzutan baita, bai noski. Egia da kasu horretan, beste ikerketa batzuk daudela, eta holakoetan beti emakumeengan gehiago pentsatzen da. Orduan, bagenekien ez, zin izango zen emaitza, parte hartzaile gehiago ez bilatzearen horregatik ez genuen gehitu. Hori da salpen argia. Baina bai bada beste estrategia bat erabiltzen dena eta ohikoa dena testuinguru askotan eta batez ere testuinguru batzutan non emakumeak gehiengoak diren. Gero hor kontu zibi behar da, estrategia hori batzutan txarto erabiltzen da.
aipatuko dut adibide argi bat. Askotan ikusten ditugu egunkarietan eta olako eta edabideetan batzutan titular batzuk, los médicos y las enfermeras, klasiko bat dena, baina ez litzatekena klasiko izan beharko. Hau da, lanbide batzuk badakigu feministatuago daudela, azkenean zaintzaik lotutako gehiengoak, eta beste batzuk gizonei gehiago lotzen direla. Eta holokoetan, badirudi femenino generikoa erabiltzea oso ohikoa dena, baina beste inguru guztietan ez. Orduan, badakit justo zu ez dela horren inguruan hitz egiten, baina aipatu behar nuen konturatzeko olakoak egitea, azkenean egiten duela alborapon sexista bat, alde batera eta bestera. Hain zuzen ere, aprobetxatuko dut, mikrofona daukadala, egin dezaket beste galdera bat. Hain zuzen ere, galdetu nahi nizun ere, ia zuen ikerketan erabili duzuen lanbide bakarra medikuntza izan den, zeren esan duzu, maskulinizatuta dauden lanbide batzuk, eta nire ustez gaur egun medikuntza, nahiz eta oraindik mantentzen den hori, ohitura hori, el médico y la enfermera, baina nik ez nuke esango gaur egun medikuntza oso feminizatuta dagoen lanbidea dela. Orduan, igual emaitzak, batez ere las personas, estrategia horrekin, desberdinak izango lirateke, ez dakit, ingeniaritza izango balitz lanbidea, ez da? Bai, eskerrik asko aipatzerren, ez dut aipatu apurtzu bete ez lusatzearen, baina zehazki gure 3 ikerketatan aipatu dugun, hasieran egia da, aipatu dudala medikuaren adibidea, apurtzu sartzeko gaian, baina gure ikerketan erabili dugun kurrikulumean lanpostua zen abokatua izateko. Eta aukeratu genuen abokatua, justo bai gaztelaniaz bai euskaraz ikerketak daudelako eginda, eta ez dagoelako aurreiritzi bat gizon gehiago edo emakume gehiago lanbide horretan egoteko. Hau da, aipatu genuen neutrotzat hartzen den lanbide bat, zehazki. Zergatik, hori aurretik egindako ikerketetan oinarrituta, ez da guk berez egindako lan batean oinarrituta dagoela. Zergatik, badakigulako ere estereotipoek eragiten dutela, noski. Eta hemen ingenieritzako lanpostu bat izango balitz, ziur nago, askozaz ere gizon gehiago baitatuko zirela estrategia guztietan ziurazki. Orduan, hori ere badakigu, gaztelaniaz egin dira olako ikerketak, euskaraz oraindik bidean gaude eta espero dugu estereotipon inguruko ikerketa gehiago egitea, baina frantsesez eginda daude olako ikerketak, eta badakigu lanbidei edo rolei, ez bakarrik lanbidei, baita amatasuna, aitatasuna eta beste hainbeste rol ezberdinen inguruan, estereotipo sozialak ditugula, eta iritziak ditugu horren inguruan. Batzutan, errealitatearekin bat egiten dutenak, eta beste batzutan bat egiten ez dutenak. Ze orain, azkenen urtetan egin izan diren azterketetan, ikusi izan da, medikuntzan geroz eta emakume gehiago daudela. Bai ikasten, bai mediku bezala. Baina alere, askotan, ez dakit zirujau baten pentsatzen dugu gizon batengan. Eta jartzen badugu Googleen zirujaua, gizonak dira, batez ere. Eta ia bateri, inteligentzia artifizial bateri galdetzen badiogu, segurazki pentsatuko du baita gizon bati buruz hitz egiten ari garela lanbide batzuetan. Orduan, gure kasuan abokatu lana hartu genuen, neutrotzat hartzen delako. Haupa, arratzaldeon, Galdera, ez dakit erreza osaila egingarri, eldebituntasunaren eragina neurtu duzue, edo neurtzeko asmoa daukazue, hau da, galdera bera, euskaraz, edo bertsua, gaztelaniaz, emaitza berdinak izango lituzkeen hobez ikusteko modua. Eskertu dizut galdera hori, seguk ere zalantza hori geneukan. Batez ere, gaztelaniazko estatu mailako kasuan elebakarrak ziren gehiengoa. Estatu mailan komunitatez leku ezberdinetakoak, baina EHUko graduko ikasleen kasuan, gaztelaniazko ikerketan gehiengoa zen gradua gaztelaniaz egiten ari zen, hau da, lehenengo hizkuntza gaztelania da zeukaten gehiengoak, eta euskarazko ikerketan
danak ziren elebidunak. Zer realitatea da Euskaldunak garenean normalean elebidunak garela, bai gaztelaniarekin edo bai frantsesarekin. Gure ikerketako ikasle guztiak zehor ere saiatu ginen baita ikusten gure parte hartzaileen profila zegin zen danak ziren elebidunak gaztelaniarekin, eta maila ezberdinak zeuden. Osea, kontutan hartu behar dugu parte hartzaile guztiak euskarazko ikerketan gradua euskaraz egiten ari zirela, beraz, gaitasun handia zeukatela euskaraz, noski, baina batzuk zeukaten gaztelania lehenengo hizkuntza eta beste batzuk zeukaten euskara lehenengo hizkuntza. Eta aztertu genuen baita ea horrek eraginik zeukan emaitzengan. Adinarekin bezala, nahiko nuke esan erantzun argi bat aurkitu genuela, baina ez genuen ezer argirik aurkitu. Guk ere pentsatzen genuen, agian ohitura gehiago badaukat gaztelaniaz hitz egitera, agian horrek ere, eta maskulinoa erabiltzera askotan gaztelaniaz, agian horrek ere euskarazko interpretazioa ezberdin izatera eraman alzuela parte hartzaileen parte bat. Baina ez genuen erantzun edo emaitz garbirik aurkitu horren inguruan. Beraz, bai, gure euskarazko taldeko parte hartzaile guztiak elebidunak dira, hori da gure realitatea mundu euskaldunean, baina ez genuen hizkuntza dominantzen inguruko aldaketa edo ezberdintasun handirik ikusi. Usten badidazue, baina ez da egin hirugarren laginarekin bigarren aldeketa. Bai. Hori falta da, ez? Ze kasutan dinozu? Dinot, hirugarren laginarekin elebidunak direnak, Bai. gazteleraz galdetu. Bai. Horretara nik joan gehien Bai, bat. begiratu genuen, gutxi baziren ere, begiratu genuen, ze EHUko ikaslekin egin genuen atal horretan, zeuden batzuk, taldetxo bat, elebidunak zirenak, bai. Ez genuen ezberdintasun handirik aurkitu. Egia da talde txikiagoa zela, gehiengoa ziren, asko ziren elebidunak, baina euskara maila oso basua zeukatenak. Orduan, elebakarrak gaztelaniazkoa, ingelesa bezala dakiten bezala, euskara ere zekitenak apurtxo bat, bai. Orduan, elebidunen kasuan, batzuk zeuden gaztelaniazko taldean, ez genuen ezberdintasun handirik aurkitu. Ez gaztelania bakarrik, elebakarrak zirenekin konparatuz, ez genuen aldaketarik handirik aurkitu. Baina egia da horretan, ez genuela hainbeste elebidun talde horretan, gaztelaniazko taldean. Bintzat, euskara maila altua zeukaten elebidunak dinot. Beste galderarik? Bukatu baino lehen, gogorazten bat, maiatzean ez da gongo bide barrutarik, matematikak eguneroko bizitzan itzaldi solasaldia ongo da, eta urrengo itzaldia ekainaren 17an izango da. Eta besterik gabe, eskerrak Laurari, eskerrak baita Leire Barjas itzultzaren lanetan egondanari, eta bide barritako langile guztiei, eta hain parte hartze aberatza eta galdera interesgarriagoa benetan.